Eguardion guztioi, labur, albari madare. Olenik eta ekonomisten Euskal Elkargo bezala zorionak eman izkiogu Euskaltzaindiari bere 24. Jagon jardunaldi honetan arlo sozioekonomikoak Euskararen biziberritzean jokatu behar duen paperari buruz antolatu izanagatik. Era berean, han jardunaldi beharrezko eta interesgarri honetan, gure ekarpena egiteko ekonomisten Euskal Elkargoa gonbiatu izana biziki eskertu nahi diogu Euskaltzaindiari. Ni, Maialek lehenago aipatu duen bezala, inguru honetara ekonomisten Euskal Elkargoaren Euskara komunitateko kide bezala natorkizue. Zentzu honetan, labur badima ere, ekonomisten Euskal Elkargoari buruzko datu gutxi batzuk aipatu nahiko nizkizueke. Ekonomisten Euskal Elkargoa ekonomisten erakunde profesionala da, Euskadin ekonomisten lanbide antolatu, ordezkatu, defendatu eta sustatzeaz arduratzen dena. Ekonomia eta enpresa fakultatetako unibertsitate titulazio ofizialak ditugun profesional elkargokideok osatzen dugu ekonomista lanbidea. Oroar, honakoak diruztenek, enpresa, administrazio eta zuzendaritza, ekonomia, finantza, marketinga, fiskalitatea eta bestelako arlo batzuetako gradu, lizentziatura eta diplomaturak. Gaur egun elkargoa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 4.500 inguru profesionalok, ekonomistok osatzen dugu, eta honetatik gehienak enpresa pribatuetan lanean dabiltzan ekonomistak dira. Elkargoak garatutako lankidetza eredu hau topaleku bilakatzen da Euskadiko profesionalentzat, eta funtsean profesional edo elkargokideentzako parte hartze eta konpromisoan oinarrituta dago. Horrela besteak beste, garapen pertsona eta profesionaleko zerbitzu espezializatuak eskaintzen dira prestakuntza, laneratzeko laguntza, informazio profesionala eta bar. Eta aldi berean, erreferente izaten saiatzen gara, ekonomista elkargo bezala, Euskal gizarte osoari ekonomia arloan ekarpen, interpretazio eta ikuspegia eskainiz. Gure esparru profesionalean, Euskararen erabilaren inguruan, onartu beharra daukagu ekonomisten lanbidea eta orokorrean, nik uste lanbide gehienak ez, oraindik oso erdaldunak direla. Eta nahiz eta gaur egungo egoera hori izan, elkargoak ekonomista euskaldunen arteko topagune izanik eta ekonomia mailan Euskadin erreferente izanik, lan munduan lanbidea euskalduntzeko eta ekonomia alorrean euskara bultzatzeko konpromisoa dauka. Horregatik euskal gizartearekiko daukagun erantzukizunagatik eta gure lanbidea oso erdalduna dela ikusirik, ekonomisten euskalgoak iaz euskara komunitatea sortu zuen euskara lan munduan eta elkargoan bertan bultzatzeko asmoz. Eta labur honako hauek dira elkargoaren euskara komunitatearen helburu nagusiak. Lehenengoa, ekonomia arloko euskararen normalizazioan lagundu, ekonomia eta enpresa arloan euskara zainduz, bultzatuz eta garatuz, euskararen sentibetasunari bide emanez lan mundu euskalduntzeko. Bigarren helburua, ekonomia arloan eta lan merkatuan lan euskaraz burutzen jardun nahi dutenentzako topagune izatea. Laguntza osagarri, bultzatzaile eta aktibitate gune gisa. Eta hirugarren azken helburua, elkargoan euskara bizirik eta aktibo mantendu. Behin euskara komunitatearen helburuak finkatuik zeudela, gure elkargokideek euskararen erabileraren inguruan zeukaten iritzia lortzerik egin genio. Horretarako elkargoak daukan tresna bat erabili genuen, ekonometroa, hain zuzen ere. Ekonometrea zer dan, esplikatuko dizuet, ekonometroa testu inguru ekonomikoaren eta haren balizko bilakaeraren gainean ekonomisten Euskal Elkargoko kideek izan dezaketen pertzepzioa jasotzen duen adierazle sozioekonomikoa da. Urtean 2 aldiz, 6 ekainean eta abenduan argitaratzen dena. Hortaz, ala nola, 2018ko abenduan argitaratu zen ekonometroan, euskarak enpresa eta lan munduan daukan presentziaren inguruko atal bat egon zen, inkesta honetan 551 gogoratu, 551 elkargokideek parte hartu zuten, hau da, 12 gutxi gora bera. Eta ondoren, labur, inkesta honen emaitza aipagarriak laburulko izkizuet, asko dira, orduan harin joango naiz, ez? Lehenengo tamen, inkestan parte hartu zuten ekonomisten gehiengoak, uste zuen euskarari egotzitako balio ekonomikoa mugatua izan arren, eta enpresetan planteatzea kostuak eta eragozpenak sortzen dituen arren, sustatu egin behar dela eta politika publikoen bidez babestu behar dela merkatu ezpaita berez erregulatuko. Gainera, euskararen sustapena enpresen gizarte erantzukizuen barnean dagoela uste zuen gehiengo nabarmen batek. Urrengo emaitza jakina, ez? Lurralde historikoen bera emaitzetan alde handiak egon ziren, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaien artean, baina ez daiz horretan orain momentu honetan gaituko, ze luze joango ginake hori aipatzen, ez? Urrengoa egoera profesionalen arabera aipatu behar da langile publikoak zirela euskara sustatzen aldeko jarrera argina zutenak, bai sektore publikotik, bai enpresatitik ere. Eta haiek ziren euskararen erabilera gehien baloratzen zutenak zerbitzuaren berezko osagai moduan. Beste ondorio bat,
norbere kontura dabiltzan langile aktiboak ziren euskara baldintza moduan planteatzea sortzen dituen eragozpen eta kostu gehigarriak gehien somatzen zituztenak, eta euskararen balio ekonomikoa mugatu dela uste zutenak neurri handiagoan euskarin soilik erabiltzen delakoaz. Gero adina kontua ere aipatu zen, adinaren arabera aipatu behar dugu, 60 urtetik gorakoak, gorakoen artean antzematen zela euskara babestu eta sustatzen jarrera ezain aldekoa, bai sektore publikotik baita enpresatik ere. Eta haiek ziren enpresetan euskararen erabilera gutxien baloratzen zutenak, zoritzuen berezko parte moduan. Aldiz gazteenak ziren euskara sustatu eta babesteko jarrera argienak zutenak eta neurri txikienean uste zutenak euskarak balio ekonomiko mugatua zeukala, euskain solik hitz egiten delakoaz. Hortaz, esan dezakegu alderatizko harreman bat dagoela adinaren eta euskararekiko babesaren artean. Zenbat eta gazteago, orduan eta babes handiagoa. Orduan, 2008 urtean amaieran egindeko inkesta honetaz gain, aurten, 2009an, euskararen erabilaren inguruan gure elkarrokideen iritzia hobeto ezagutzeko beste saiakera bat egin dugu, eta aurtengo martxoan, elkarrokidei galdetegi bat, espresuki euskararen inguruko galdetegi bat bidea izitzaien, eta galdetegi honi ordea, asko ze jende gutxiok erantzun zion, neko 2,4ak, 108 elkarrokide bakarrik erantzun genion, eta hor labur esplikatuko izkizuet, neko emaitza esanguratsuak atea zitezkigulako. Lehengo eta behin, nabarmen, euskararen ulerpena oso nabarmena zen, hain talde txikia izanik, baina neko 35ak euskara asko ulertzen zuen, bierenek euskeraz hitz egiten zuten, bere eguneroko jardun profesionalean, eta erdia gutxi bera, eneko 52ak euskeraz asko hitz egiten zuen. Gero, edabideek ere askotan guri kargoa etortzen diren ekonomistek nahi dutena da, ekonomista horiek euskeraz hitz egiteko gai izatea, eta hogeitatik, 108, eneko 18 inguru dana, presta agertu ziren agerraldietan egoteko, komunikabietan. Eta ziurtagir hitz egin da hemen, atzo eta gaur hitz egin dugu, bikain bai euskari eta bar bezalako ziurtagiek beraien erakundetan neko 54 dauka, erdia baino gehiago. Eta erdia gutxi gora bera beraien profesio bizipen horretan euskaraz eskaintzen dituzte beraien zerbitzuak. Eta elkargoaren bultzada, euskarakiko bultzada horren inguruan nabarmen, gehiago nabarmen batek uneko 83ak ados dagoela aipatzen zigun. Eta komunikazioak euskaraz jasotzeko nahia ere, uneko 72ak nabarmen jaso nahi dutela euskaraz hori argi dago. Eta bukatzeko, azkenengo ondorioa izan zen, euneko 40ak elkargoan euskaraz antolatutako prestakuntza ekintzetan eta jaronitan parte hartzeko preste agertu zirela, eta beste euneko 40 gutxi gora bera, euneko 40 guztira gaian arabera. Orduan, hau dena datuak eta manizkizuet, oain ja arira joan da, euskarak enpresa eta lan munduan daukan eduki beharko lukeen presentziaren inguruan gure elkarrokidek daukaten iritzia aipatu dizuet, eta hortaz ja Euskal Komunitateak nabarmen behar hori ikusita gure esparruan, azkenengo hilabete hauetan, eta datozen hilabeteotan ere, zertan gabiltzan laburultuko dizuet labur, eta ze egin dugu, azkenengo hilabete hauetan. Lehenengo time, gure berri paperean izeneko berriak izena daukan berri paperean euskarazko berriak sartzen aritu gea. Gero euskaraldian noski parte hartu genuen, iazko edizioan, eta torkizena begira noski bigarrenean parte hartuko dugu. Itzaldia antolatu genuen Euskal Planen inguruan, korrikan parte hartu genuen, Arriaga Antzokian urtero egiten den klasikoen irakurketa jarraituan ere parte hartu dugu. Gero bikain ebaluazioan ere ebaluazio bezala eraritu gea, memoria laburtu eta ez laburtuaren euskarazko itzulpenak ere egin ditugu, Wikipedia tailerak antolatu ditugu euskarari garrantzia emateko Wikipedian, sarean eta edukiak sortu eta igotzeko. Justu batzu honi bertan ezin izan hitzan, hemen negolako, agenden kontua, bi hain jarrunaldi interesgarri egun berean eta bi hiriburu ezberdinetan antolatu danez, ezin bietan batea egon, noski atzo izan zen lehenengo aldiz historian, ekonomiaren lehenengo euskaldunen lehenengo biltzarra antolatu zen atzo, Udako Euskal Unibertsitatearekin partekatuz lankietzan elkargoak antolatu du atzo izan da Euskaltzaindian Donostiko egoitzan. Helburua da 2 urtean behin ere antolatzea eta 2021 honea bilurak hartzea. Eta, jarraitzen dugu baterabakuntzarekin, terminologia ikastora antolatu da, datorren astean parte hartuko duguna, bai Donostian da bai Bilbon. Eta ja bukatzeko, Maialenek urrengo txartela pasa baino lehenago, ekonomisten Euskal Elkargoaren Euskal Komunitatearen iniziatibaz burutatuko ekintza guzti hauek balorazioa daukate, eta nik uste hemen zuen aurrean partekatu nahiko genukena honako da. Balorazioa orokorrean positiboa da, baikorra da.
Baina, hala ere, gure elkarroki onartu barra dukagu, gure elkarrokien parte hartzea kuantitatiboki urria dela deritzogu. Eta, nahiz da, egia esan, kuantitatiboki oparo izan, baina egia da, elkarrokide gutxi parte hartzen dutela gure ekintza guztia hauetan, ez? Hortaz, etorkizena begira, gure erronka nagusitariko bat, ekonomista gehiagok ekintza hauetan parte hartu duztela motibatzea izateka. Eta ja bukatzen joateko, ekonomisten Euskal Elkargoaren esparru zuzenetik haratago joan da, eta Euskarak enpresa eta lan munduan bere presentzia indartzeko arronketaz hitz eginez, labur-labur, 3 gogoeta mahai gainatu nahiko nizkizueke. Lehenengoa, alde batetik Euskariaren gaineko erronkak ditugu, ez? Eskaria. Kontsumitzaileok geure burua aldu behar dugu, euskarazko zerbitzua eskatu eta hala behar bada ordaindu edota erabili ezagun, bai mundu analogikoan, bai mundu digitalean. Horretarako funtsezkoa da euskaldunok geure burua ikusgarri egitea. Bigarren gogoeta, eskaintza, kasu honetan. Eskaintzaren gaineko erronka genituzke, hori argi dago, ez? Enpresa eta administrazioek eman beharreko pausuak izango liateke eskariari erantzuteko eta hezkuntza ekologia errespetatzeko. Nolait esateko, erabat murgildurik gauden mundu global honetan tokian tokikoarekin bertako erroekin lotuko gaitu ez zerbait. Horretarako abantaila fiskalak eta laguntzak lehensi beharko liateke, kartelak, web orriak, arreta eta euskaraz eskaintzen dituzten entitate horientzako lagungarri moduan. Eta azkenengo gogoeta, alo sozioekonomikoan ikasitakoan arabera euskararen normalizazioak eta estandarizazioak aldi berean joan behar dute. Hau da, erabilera egungo bada espezializazoko izkeran ekonomian, gure kasuan, terminologia estandarizatua behar da eta estandarizatzea erabiliak emango dio. Hortxe datza euskarak enpresa eta lan munduan daukan beste erronka nagusitariko bat. Gaur egun, euskaraz ikasketak eskaintzen dituzten unibertsitate ezberdinetako ikasleek hizkuntza espezializatuan elkar ulertzeko arazoa dituzte. Kontzeptuak modu diferenten ikasten baitituzte. Eta ja bukatzeko joateko, nire gaurko hitzauek baikor batetan aimatu nahiko nituzke. Azken urteotan, esparru sozioekonomikoan euskaren erabilerak gora egin duenaren pertzepzioa daukagu. Zenbaitetuek hori diote, adibidez. Berain errenta aitorpen euskeraz egiten duten Gipuzkoako herritarren kopurua bikoiztu eginda azken hamarkadan. 2008ko datuak ikusten maima ditugu, 7,7ak egin zuen errenta aitorpena Gipuzkoan euskeraz, eta 10 urte beranduago 2017an, iaz egin zana, 6,4ak, bikoiztea baina pixka gehiago da. Guztio bermatzeko ekimenen ezberdinak egin dira azken urteotan, erakunde publikoen da gizarte eragileen iniziatibaz, dakizuten bezala, eta zentzu honetan euskararen gizarte erakundeen kontseiluaren eskutik 2013 urtean onartu zen lan mundu euskalduntzeko adierazpena azpimarratu nahiko nuke. Dokumentu horretan agertzen baitira, lanindoak, proposamenak eta guztiek era baliagarriak izan daitezke etorkizunerako lana finkatzeko garaian. Eta azkenengo nire hitzak bukatzen joateko, euskarak enpresa eta lan munduan daukan presentzia indartzeko garaian, esparru sozioekonomikoa osatzen dugun hainbat eragileak lan asko daukagu egin beharra. Alor honetan ekonomisten Euskal Elkargoaren Euskal Komunitatetik gure konpromisoa berretsi nahi dizuegu eta etorkizunera begira ekintza eraginkorren bitartez euskararen biziberritzean aurrerapausoak lortzeko gure borondate irmoa adierazi nahi dizuegu. Eta mila esker zuen hartagatik eta urren arte.